Gure memoriaren aritik zintzilik daude arrastoa utzi diguten irudiak. Egiten ari garen bidaiaren parte dira. Utopia bide bat dela ikasi dugu. Arantz bi urratz egin eta beste bi urruntzen dela. Eta hala gabiltza aurrerantz oinez. Ibilian ikasi dugu norbera aldatzeak eraldatzen duela bestea, eta ez dagoela erantzun berririk, galdera berririk ez badago. Lantokia eta kalea, biak behar ditugu erronka berrien aurrean bidea egiteko. Digitalizazioa, atomizazioa, arrakalak, batzuetan urratz baldarrez eta besteetan pauso sendoz, baina bagoaz ibilian. Posible denaren mugak zabaltzen ari gara, banaketa hirukoitza, zaintza sistema eta euskal hezkuntza sistema publiko komunitarioa. Lan harremanetarako euskal esparrua. Izendatzeak berak zabaltzen du bidea. Ariak eramaten gaitu matazaren korapiloetara. Ondo lotuta utzi zutena askatzen ari gara. Eraldaketa soziala eta burujabetzaren bidea sekonduz. Gaur eta hemen biharrik izango bada. Eta ariak erakusten digu era berean, atzo eta gaur errezeta honik bada, hori langile borroka dela, ondoen ezagutzen duguna eta ondoen ulertzen digutena. Lantokietatik harago doan sindikalismoa da gurea, bizitzaren esparru guztietan eragiteko bokazioa duena. Ez gaude hemen ogi apurrengatik lehiatzeko, gidoia aurrez idatzita duten mailei men egiteko. Den aldatu nahi genuelako sortu ginen, eta dena aldatzera goaz.